2 hilabete izan dira mendian, niretzat eukideten esperientzi luzena mendian behin sartuta. Lehenengo arazoak Madriden hasi zian, protokoloa izugarria izan zen, COVID-aren asuntoarengatik eta gure materialarengatik, 200 kilo edo izango zian. Han hasi ginen pasatu nahian eta arazoak zeuden, denok erakutsi beharra daukazute zuen COVID negatiboa, denok erakutsi beharra daukazute Nepalen invitazioa, eta abar. Han in situ, deskargatzen internetetik formularioak eta abar, oso komplejoa izan zen. Gura pasatu gendun, Kalmandura iritsi eta segituen hasi ginen, segituen ez, zen hasiera batean 5 eguneko konfinamentua pasatu gendun, hotelean. Eta gero hasi ginen trekina egiten, uste 6 eguneko trekina izan zala, Baiaratik gora, kanpamentu nagusia iritsi arte. Kanpamentu nagusia iritsi, eta hango montaje handi bat izan zen. Niri goraraztezin, igual Marten jarriko dan kolonia hori, horrelako zerbait izan. Tienda kanpaina handi batzuetan, egoteko eta abar, gero tienda txikiak pertsonalak, bakoitzak berea. Horrela montaje hori ondoren, hasi ginen ja lehenengo porteoak egiten, lehenengo kanpamentura. Zeren eguraldia oso ona zen. Nahiz eta negua izan, hasiera batean udaberriko klima iruditu zitzaigun, edo niri behintzat. Ez zala horren gogorra. Horrela hasi ginen goraka, materialak egotzen eta abar, batez ere soka asko, behar zan guztia, gasa batez ere, gasa ezin da falta, ura behar dagoelako konstantemente eta batez ere neguan. Eta lan horietan hasi ginen, ondo juntzan asuntoa, denak ez genukan indar berdinak hasiera batean, Nepaliak iruditu zitzaizkidan oso gogorrak. Egia da ere urte guztia pasatzen dutela horretan. Hasiera batean Nepalia pixka distanteak ikusi nituen, nerekin batez ere, ales ezagutzen zuten. Eta iruditu zitzaidan senyorito bat bezala ikusten nindutela edo, inbitatua zeon pertsona bat edo eta niretzat lan egingo zutela. Baina arazoak hasi zianen, pente jarri zanen aldapa, pentsatu nuen nik ere demostratu beharra naukala zertara etorri nintzen eta aurrean jarri nintzen askotan bidea irikitzen eta iruditu zitzaidan behaien errespetua lortu nuela hor. Eta hasi zitzaizkidan deitzen Iñaki anaia, behaien artean deitzen zian bezala. Lehenengo kanpamentu hori ondo prestatua zeon, eta eroso egoteko moduan, gutxi gora bera eroso egoteko moduan, zehola esango nuke. Orduan esango genuke lehenengo saiakera egin genuela bide normaletik 3. kanpamentura igotzeko. 3. kanpamentuak klabea zen guretzat. Hor dago koiadua, goiko koiadua, eta hor dago nire ustez tontorrerako azkeneko malda luzeak, baina azkenako. Orduan ura oso ondo hornitu beharra zegoen. Pentsatzen genuen geizki eta azkero atzera egin eta 3. kanpamentu horretan egun bat edo 2 pasatzeko prestatu egon behar daura. Lehenengo metroetan hasi bide normala hartzen eta arazoak azaldu ziren. Olako grieta handi batzuk, hitzadura handi batzuk izotzean. Eta ura nola pasatu eskailerak eta bar eraman genituen, sokak, baina ura ez zion pasatzik, handiegia zen. Izan beharra zaukan eskaira bat eta beste bat lotu, eta zubi oso dudoso batean pasatu eta gero pitzadura gehiago pasatu behar. Eta nik esaten nion hau da Inurrategi anaiak eta Josu Berezi hartu Azpeitiarra, 88. urtean hemendik egin zuten. Eta gomendatu ziaten eskubialdera ez jutea, zeren han elur jauziak ikusi zituzten eta bar. Baina balorazioa egin genuen bide normala ezin zela egin eta orduan eskubitikan saiatu behar ginela. Eta horrela sartu ginen eskubialdera.
Eta naiz eta eskubiko pareta piko norte deitzen zaiona, elurrez kargatu ikusten zen, eguna etorri eta anetzan ezerro behitzen. Osak erabaki gendun bai, etzandikan izan beharra zaukala gure bidea. Horrela, hasi ginen maldak igotzen eta abar, soka finkatzen, eta lan asko egin ondoren, irtenbide bat aurkitu genuen bide normalera. Klimatologia aldatzen juntzen. Ja etzan udaberriko hasierako klima amable hura, orain ja negukoa zen. Eta elurra botatzen zuen bakoitzean, gure lan guztiak ikutara joten ziren. Berriro hasi behar, kanpamentu nagusitikan, lehenengo kanpamentura, bidea irikitzen esaten dutenean, esan nahi dut gerrirainoko elurra irikitzen, material asko bizkarrean, zeren naiz eta bidea irikita egon, hornitu beharra zegoen goiko kanpamentura. Eta horrela, bigarren saiakera iritsi zen, honek uste behintzat bi saiakera nagusi egon ziala. Lehenengo saiakera horretan bidea iriki zen, 6 egun pasatu nituen mendian. Granpoi bat galtu nuen bidea irikitzen, aurren jarri nintzen eta ostikoka ibiliz. Irikitzen jo nintzen, oso tenteak ziren maldetan. Eta gora iristerakoan konturatu nintzen granpoia falta zela. Eta, bueno, ja ura nun zegoen, ezin zan ura gehiatu. Horren beste metroetan. Horrela Simone ikusi nuen, beko kanpamentuan, lehenengo kanpamentuan, nola igotzen hasi zen eta walkitalkitik esan nion. Mesedez bilatu, saiatu nire granpoia bilatzen, hor bidean egon daiteke. Gora iritsi zen eta ez zuela ikusi. Baina, berak esan zin, ez zuela aukerarik ikusten mendirako eta bera egingo zuela. Orduan bere granpoiak niri utzi eta ni aurrera jarraitu nezakela. Eta baita bere web horrian esaten duen bezala moralki, berari iruditzen zitzaion, ni 2 egun joan nan lanean, eta berarentzat lehenengo eguna zen. Eta orduan ni jetxi beharra, granpoia galdu nuelako lanean, eta bea aurrera jarraitu nire bidea erabiliz, zitzaion etikoa iruditu eta horregatik ere pentsatu zuen granpoia gutziko dizkiot, Iñakiri. Hasi ginenean pentsatzen tontorrerako saiakera bat egitea, eguraldi txarra zehola esan ziguten, zetorrela, eta bera egin genuen. Egun batzuk deskanso eta abar, energi konsumoa oso altua zen, karga gutxiago kasu honetan, baina hala ere karga eraman genuen. Gora igo ginen lehenengo kanpamentura, lehenengo kanpamentutik bigarren kanpamentura, nola moitzen jo ginen kanpamentu gura. 3 egun kostatu zitzaiguna, egun batean egin genuen, zenen soka fijoa zeon goraino, eta horrek abantaia handia ematen zigun. Soka fijoan puño jumar deitzen dena erabiltzen genuen, gerritik lotuta gorak egiten duena baina beraka ez. Orduan, hankak baino, besoak ere lan egiten dute, eta orduan repartitu egiten da pixka bat. 3. kanpamenturak iritsi ginelakoan, edo iristear ginela, pitzadura handi bat azaldu zen, eta hura izotz eskalada eskatzen zuen, baina zuloa oso ondia zen, pitzadura oso sakona zen, eta bildurra ematen zigun. Orduan pentsatu genuen hor eskailera bat jarri beharra zegoela. Ordura arte eskailerarik gabeko bidea zen, eta kontentu genen zeren bide normalak urtero eskailerak eskatzen ditu. Eta gure bidea berriz ez, orduan garbiagoa zen alde hortatik. Bueno, orduan hasi ziren meteorologoak esaten jet streama Manasluren gainean jarriko zara. Jet streama badakizute, ohiko korronteak dira. Itsasoan bezala, korronte batzuk urte guztien egoten direnak, zeruan ere egoten dira. Eta desplazatu egin zela eta gure gainera etorriko zela. Igual 10 egunez esaten ziguten.
bueno, orduan ja, Simonek ja definitivamente esan zuen alde egingo zuela. Bere meteorologoan fede handia zaukan, eta berak esaten zuen, bizirik baldiman nago nire meteorologarengatik da, beti kaso egin diotelako. Eta meteorologoak, austriakoak, Karl Garbel, esaten zuen, edo gomendatzen zion, jetxi zaiz kanpamentu basetik ere. Zeren kanpamentu basera ere, korronte fuerteak iritsiko dira. Eta Alesek berriz esaten zuen, aukera guztiak saiatu nahi zituela, eta aukera horien artean zeon meteorologoak ere konfunditzea. Igual, 3 edo 4 egun beranduago iristea, jet stream hori, bueno, bale. Ni genion utxe egin nahi. Naiz eta nire foro internoan pentsatzen nuen meteorologoa arrazoi biko zuela. Eta espedizioaren aukerak zero ontzeutela. Alesekin adostu genuen ni eta Xerpak ere, zeren noski haiek arriskuan sartzea zijoa zen ere. Adostu genuen, naiz eta meteorologoak notizi txarrak ekarri, gu saiatu egingo genuela. Baina, kanpamentu basean gendela ja, hasi ginen nabaritzen nola haizeak geroz eta bortitzagoak ziren. Eta ni orduan beko herrira jetxi nintzen, Samagaonera, 1300 metro berago, oxigenatzea, deskansatzera, indarrak hartzera, azken saiakera hortarako. Samagaonen neola, mendia begiratzen nuen eta ikusten ziren goikaldeko korronteak, nola elurra altxatu eta nola kortina bat bezala egiten zuten. Eta ja ziur neon jet streama iritsia zeola. Eta walkie-talkietik esan eginean, zer ikusten nuen nik Samagaonetik. Eta behaiek oraindik ere esaten zuten aukera hori ez zutela galdu nahi, beraz, 2 egun pasatu Samagaonen eta gore egon nintzen, kanpamentu nagusira. Azken saiakera hori egiteko prest, baina area itxi nintzanean ikusi nuen Ales eta ja Xerpak ulertu zutela ez zeola aukerarik. Arrisku handiegia zala lehen kanpamentura jotea ere. Zeren kanpamentu nagusian ja korronteak zeuden. Orduan egin genuen izan zen lehenengo kanpamentura 2 Xerpa bidali, hango trasteak jasotzea. Eta iritsi zianean ja alde egin genuen. Ja bukatu zeuden asuntoa. Pena handiz, ez dakit, nik ez nuen penarik hartu. Ikusi nuen lan asko egin genuen, estenuaziora arte lan egin genuen. Edo ni behintzat nire ahalmen guztiak jarri nituen. Nire indar guztiak agortu arte, egunero lana egiten nuen. Aukerak ere denak erabili genituen. Jakinaren gainean egonda ere, aukera berri bat bilatzen genuen. Jakinaren gainean egonda, egualdi txarra zetorrela. Orduan, dena saiatu genuen. Orduan, ez nuen nola pena sentitu. Horrela atera zen, eta nahiko konforme nean. Gainera, egia esateko puntu horretan ja nire indarrak ez zian lehenengo egunetako indarrak. Ja notatzen nuen agortzen hasiak zirela. Nire behatzak inurrituta zeuden eta gaur egun jarraitzen dute. 20 behatzak puntak inurrituta dauzkat. Ez dago arazorik, beste mendi batzuetan ere gertatu zait. Baina ja horrek abisatzen dizu kongelazio baterako aukerak dauzkazula. Orduan, ez nuen pena sentitu. Niri asko gustatzen zaiten pentsamoldea, beste alpinista batetik hartu nuena, Royce Baxter Jones. Harek esaten zuen, lehenengo osorik bueltatu bertzea, bigarren zure lagunekin, lagun modun bueltatu bertzea, eta 3. lekuan jartzen zuen tontorra. Orduan lehenengo biak beteak daude. Tontorra geratu zaigu. Giroa ere orduan ona izan da, zuen artekoa. Giro ona izan zen, baina arazoak ere egon ziren. Krisis txikiak ere egon ziren. Ales hasiera batean ez zen konforme gure lanarekin, oso exigentea zen nire ustez.
Nepaliak oso ondo lan egiten zuten, baina besteok ez ginen hain prestatuak, ez dakit. Porteoak eta abar tienda kanpaina bat montatzea sekulako hotzarekin, horrelako gauzatxoak, niri behintzat kostau egiten zitzaizkidan. Ni ikusten nuen Nepaliak nola hobe egiten zuten lan, efizienteagoak ziren. Eta pixka bat asarrotu egin zen gurekin, nola ez genuela euneko ematen edo horrelako gauzak. Baina, bueno, gero superatu genuen ura. Imaginatzea berak ere ulertu zuela, hauek ez dira profesionalak. Eta gero ere demostratu genuen nola bakoitzak altzuen neurrian lan egiten zuela. Arazo txikiak egon ziren noski baietz. Baina bai, orokorrean ondo moldatu ginen. Azken balorazio bezala edo, esan honen zon, lujo bat zala zurekin jutea. Bai, klaro, gero zeta hobi ulertzen ginen. Ezin zan beste modu batera izan. Claro. Bakoitzak onartzen du bestearen akatsak eta baloratzen hasten da beste horrek dauzkan birtuteak eta zer aportatzen duen. Eta imaginatzen dut, berak ere ikusi zuela. Nik ikusi nuen ales oso mendizal indartsua dela. Ni baino indar gehiago zaukan. Baina, bueno, ni nintzen atzean geratzen. Eta esan dizutan bezala, tarteka ere aurrean jartzen nintzen eta iriki egiten nuen bidea. Eta mendira, tontorrerako pres gendenean, uste genuenean ja hortxe zehola, nire ales eta xerpa bat, txepal. Uste irurok gutxi gora bera, neurri berdinean gendela, indarrez, eta motivazioz, tontor hori egiteko. Bai, 74 kilo dira, nire pisu normala 74 kilo bada, handikan jetxi nintzenean 71 kilo nauzkan. Normala iruditu zitzaidan, zeren banekien eguna jun eta eguna etorri, eta energia asko gastatzen nuen. Nire indar guztiak erabiltzen ditun, goizetik gauera. Loiteko zakura sartu, hortarte bat lo egin edo gaua pasatu, eta zakutik atera eta ja berriro hasten zen, beste egun bat, nun banekien karga handiak eraman beharra, bidea iriki, eskalatu, soka fijoetatik goraka igo, tienda kanpainak montatu eta eguna juten zen beti ere lan egiten genuen eguzkia zehonean. Eta energi konsumoa izugarria zen. Eta gero, jan gutxi, beti izaten den bezala. Hornillotxoan sopa berotu, te, likido asko, solidoak gutxi, normala, kilo asko galtzea. Ze exigente izan den espedizio hau. Nire percepzioa etzan horren besteako zeren baita ere disfrutatu dut. Ez asko, Ez dut asko disfrutatu, zeren egun asko gogorrak izan dira. Baina jetxi nahi zenean, konturatu nahi dugu, desgastea izugarrizkoa izan da, zeren jan beharra horrela ansiedade horrekin eta gero logure eukitzea egun guztian. Zure baina arteko esperientzia gogorra nahi zuen da? Bai, intensoena izan da, oso gogorra izan da. Ezin nuen lana egin nire eskuak gogortu egiten ziren, behatzak ezin nituen ondo moitu. Eskatzen zidaten tienda kanpainak montatzea, eskatzen zidaten sokak fijatzea. Eta nik ahal nuen moduan egiten nuen. Manopla handi batzu jazten genituen. Horrek ere, eskuak euki beharren iruditu zitzaidan bi pieza nauzkala erantzitan ere besoetan eta harekin egin beharren nauzkan lanak. Eta oraindik banekien fuertena falta zala. Orduan, psikologikoak ere nahiko gogorra zen. Baina oso prestatua neon hortarako. Bietarako egia esan zeren, 6 hilabetez entrenatu nuen hemen Zumarran. Zumarran izan beharra zeukan, zeren konfinatuta genden herrian. Goizero 6etan jaikitzen nintzen. Eta 20 kiloko motxila batekin, nire txatzek aldean dagoen eskairak daude Antigualdera dijozenak, horri biltzen nintzen, 20 kiloekin gora eta bera izerdietan.
Gero polideportibora joten nintzen ere, anaforo maksimo bat zeon, osak egunero eskatu beharra naukan txanda bat. Korrik asko egiten nuen, batez ere agineta aldera, aginetatik oleta, samiño, izazpi, oso entrenamentu intensiboa egin nuen. Egun bat entrenatzen nuen eta hurren bat deskansoa egiten nuen. Deskanso egunean ere, polideportibora jun, eta muskulatu egiten dituen nire iztarrak. Eta horrela iruditu zitzen preparazioa oso izan nuela. Laguntza eukin nuen hortan, nire lankide bat, Iker Bastarrika, horretan aditua da. Unibertsitatean Madriden edo ez dakit ikasi zuen. Naiz eta horrein Irizarren egiten nuen lan. Eta pixka bat esaten zin nola egin eta nola hobetu eta bar. Eta geroan reflejatuta ikusi nuen, Manasluun aldapa horietan nola erantzuten nuen. Horrelako entrenamentu ere egin. Hemendik ja oso kontzientziatuta ni joan, banekien oso gogorra izango zala. Banekien nire bizitzan egindako aktibidade gogorrena hau izango zala. Orduan oso prestatuan neon, oso kontzientziatuan neon. Banekin ez neola bakarrik. Banekien ades lagun bat zala. Orduan ni geizki esan nion, geizki ikusten naiz, lehenengo izango naiz esaten eta alde egingo dut besteak ez izurratzearen. Autonomia daukaten bitartean egin beharra dago atzeraka. Hori hitz egin nuen berarekin, baina hala ere esaten nion, harritzen zait, ni atzera egitea, zeren prestatu egin ez asko eta ilusio asko daukat eta inbertsio handiak egin ditut, diru aldetik, denbora aldetik, sakrifizio aldetik, mesedeak eskatzen hortikan eta orduan harritzen zait ni atzera egitea, baina ikusten badet, nire burua arrisku handian dagoela eta batez ere besteak izurratu behar ditu dela, alde atzera egingo dut, bere momentuan, autonomia daukaten bitartean. Baina, efektibamente, gero ondo erantzun nuen fizikoki eta psikologikoki ere, baita. Tienda kanpainan lo egitean edo gaua pasatzean, nire bikideekin, Sherpak, Gelum eta Namja. Nik ikusten ditu nahiek nola aguantatzen zuten eta nik berdin egin beharra nauken. Orduan, badakizu, euskalduna buru gogorrak eta nik esaten hauek aguantatzen dute eta ni ere bai. Oso importantea da, klabea izango litzake, eguraldia, batez ere haizea, baretzea behintzat. Egun batzuetan, hor goian zaudenean, orduan txetokatzen bazaizkizu egun batzuk horrela nahiko estableak, tontorra egiteko aukera daukazu. Ez da hori bakarrik. Han gora igozeanerako eduki beharra daukazu indarra, zeren azkeneko eguna oso luzea da. Azkeneko eguna gu kalkulatzen genuen 12 ordu izan zitezkela. 12 ordu 7.000 metroetatik gora asko eskatzea da gorputzari. Hortarako prestatua gaudela, esango nuke. Etorkizunari buruz hitz egiten zute edo Ez, behin ja bueltatu ginen, desmandatu genuen kanpamentu nagusia eta abar, eta ez genuen hitz egin soka fijoak geratu dira. Orduan, posiblea da hurrengo urtean jun, gure bidea berriro iriki eta han egongo dira elur azpian soka haiek finkatuta eta perfectamente saiakera berri bat egiteko. Baina ez dugu ezer hitz egin horri buruz. Aparte, ez dakit zer esan, berriro egin beharko nuke, esan dizutena, diru inbertsioa oso alte izan da. Mesedeak eskatu behar lanean batez ere, kasualidadez, aurten lanean ez gabiltza oso ondo eta ez zeon arazorik niri egun 2 hilabete emateko, baina agian horren urtean pentsatu lanez gainezka gaudela eta orduan, ez dakit. Ales profesional bada, agian berarentzat bai dago aukera hori hor zabalik.